bezala, hau ere gaztea izanagatik, makina bat kilometro eta makina bat bidai egindako jokalaria, Iruin semea. Gorka de Carlos, da. Eta kornerra Barakaldok ezkerraldetik aterako du. Baloia gora, buruka da eta gola. Lehenengo gola sartu du Agirre Gomez Kortanen taldeak, berdinketaren joanan esan duzu, korner horietan ikusten zela, talde indartsua zela Barakaldo, eta uste dut erremate egiterakoan, Barakaldoko bi jokalari ikusi ditut atzelaririk gabe. Oztopo gutxi, errematera egiterakoan. Oso oztopo gutxi. Erdirak eta ona da, biguña, baina gero hor iruditzen zait Franan ondo sartu dela eta hemen betikoa da, ez? Zonako markaketa hauek benetan espalin badira, benetan egiten, konzentrazio handiarekin, ez da gabe asko etortzen da, ez? Hor ikusten da atzetik enola etortzen diren bi jokalari. Bi zentralak, Metola eta Fran azkenean kantabriarrak, Franek sartu du burua eta berdinketa lortu du Barakaldorentzat, bana